nuen asko, hori bai, irakurketa ere bai, Xabier Txoliburuakin, ondo zoiek. Eta gero, handere joan nolakoa zan, hori ja, bai. Nolakoa zan, zein izan zan zure handere joan? Manoli, zauban izena, eta oso, zera zen, presumida edo lakoa. Nei ala iruditzen joan nintzen. Bai, zeukan, eraztu nabarni gotzen naiz, gurutzia izango balitza zela, gurutzia, ez da normalien ez da ikusten olako eraztunik. Gurutzia izango balitz, baina eraztu nien. Eta beti gotzen naiz, azkazalaz, eta oso, olako, baina bestela oso gutxi. Bestela egiten zenituzten? Gotzen naiz, han beha egotzen Maiartan, zera bat, domuneko muñeko beltxoetako bat, hori beti gotzen naiz. Han sartzen, erderaz edo hitz egiten genuen edo, olako zauzat, zer bat, pesetan bat, bi herri edo, sartu behar izatez zianan, gio beltxak eta Afrikako aurrai emateko esatzen horrek, jateko eta ez dela, eta hori gogoan dut, naiz goatzen, ze idatzi nun eta zerren goatzen. Baina politzala Donostira, Andereño Manolikin, eta beste gelako batekin, Maria Rosario Fernandez goatzen naiz izena, bilekun ginen, bileketa batea, eta ez gero irabazita zer ginen, baina erredazioko lan bat egin nuen, Donostian, eta hoi goatzen naiz. Gero handik urte betean naiz pajontzan, eta hua goatzen naiz nola irabazizun harrek eta plaka batekin etorri zen, etxean. Bai, denbora asko izan duen gaina sukaldian jarri. Ez nire gurasoa zean, nire aita, bati bat, oso abertzailea eta ikastola konbersate zen, gero dantzara, eta gero beste erremilek ez denon, ikastola ja etzan gehiago, ikastolik, aurrera segitzeko, komunio egin gero, eta erdaldunean behar zen. Baina ikasle izan zitugun bezala, gero ikastolako gurasoa ere izan zitugun, guraso hoia. Seme-alabak eta eukitzen, zergatik erabaki zenuten seme-alabak ikastolan hastea, ikastolan ezitzea? Bai, itxian ikasteko giruakin. Gure aita eta ama oso euskaldunak eta gero aita zan, ikastola. Eta erdera, eta olako, lagunak gure barri joan gaina, lagunak erdalduna zean gehienak, ikastolatik etortzi ginean, beti erderaz, aiegin, han barri joan, jolasten, eta harre beti irateak. Eakutzi, euskeraz. Euskaraz egin behar duzute. Zuek eakutzi horiei, eta hola, esatzen baina, betikoa. Beti ero nire anaia, nik beste nahi badazteo, eta liceo erekizanean, liceo pasaian, orduan gurasuak eta parte hartu zutenan. Diru kopuru bat eta eman behar izan duzuten, uerikitzeko eta uaia bai. Anaia han hasi zan, lehenbizi hemengo ikastola txikitako ikastolan, eta gero ara, gero handik unibertsitatea, euskaraz dena, harek dena euskaraz, nintzen. Baina gu, ez? Posa hondi eman dit. Ikusi duten iazetik hemen oan ikastola ikitzean, eta bai. Ondo, oso ondo, polita gainea dena. A ber.